2018a primeran hasi da Nafarroako eskubaloiarentzat. Izan ere, urtarrila honetan, orain dela 2 aste, Galizian komunitate erkidego autonomoen arteko txapelketa izan zen, eta Nafarroako 6 selekzioek sailkapena lortu zuten. Gaur hemen daukagu Iñaki Muñoz, Nafarroako Eskubaloi Federazioko zuzendari teknikoa xehetasun guztiak emateko prest. Arratsaldeon, Iñaki. Arratsaldeon. Zer moduz? Pozik? Bai, pozik, oso pozik, esan behar. Bai, inoiz lortu den sailkapen hoberena lortuta gero, oso pozik gaude, bai. Lehenik eta behin zorionak. Mila esker. Bueno, konta iguzu zen motatako txapelketa izan zen hori? Bueno, Espainiako txapelketa infantil, kadete eta juvenil mailatan jolasten da, bai nesketan eta bai mutiletan. Eta hori, beste erkidegoko selekzioen aurka jolasten da, ez? 2 mailetan bereizten da, lehenengo eta bigarren maila, bigarren mailari Espainiako kopa deitzen zaio, eta lehenengo mailari Espainiako txapelketa. 6 edo 7 egunetan zehar eman zen, ez? Hori da, Galizian izan zen aurten, Pontevedran eta Bigon, eta urtarrilaren 2tik 7ra aritu ginen. Eta hori, zenolako lorpena, Bai, hori, 5 talde edo selekzio lehenengo mailan mantentzea lortu dugu, eta behan genuen talde bakarra, kadete, mutilen kadeteak, igoera lortu dute Aragoiri ondo irabazita. Zer suposatzen du hori zuentzat? Bueno, historian lortu den lehenengo aldia da izan da, orain dela urte gutxira arte, talde gehienak bigarren mailan genituen, eta, bueno, pentsa ezina zen hau lortzea, ez? Eta, bueno, behin lortuta, balorazio edo ondorio positiboak atera ditugu, pentsa ezina zena, orain dela urte batzuk, eta, bueno, lanerako gogo gehiago ematen digu, ez? Gainera hori, estatu mailan 8 obrenen artean kokatzen zaitu, ez? Bai, Madril, Katalunia eta Nafarroa gara talde bakarrak 8 obrenen artean, eta, bueno, beste selekzioak edo erkidegoak behan dituzte talde asko. Pentsa behar da, hori, Andaluziak edo Valentziak edo zenbat biztanle kopuru eta jokalari kopuru duten, eta haiek baino emaitza askoz ere hobeak lortu ditugu. Eta nola lortzen da horrelako zerbait? Urtean zehar nola prestatzen zarete? Bueno, hasten gara urte bat lehenago hautatzaileak izendatuz, eta lan bat emanez urtean zehar egiteko, ez? Eta gero, urtean zehar igandero elkartzen dituzte, igandero ez, baina hilabetetan bitan edo elkartzen dituzte neskak eta mutilak entrenamenduak egiteko, batez ere Iruñean, baina noiz benka ere saiatzen gara herrietara eramaten eskubaloian bultzatzeko, eta gero txapelketaren bat jolasten dugu maiatza eta ekainean batez ere Euskal Herrian, Euskadiren aurka, gero Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiaren aurka, Mundakan, Hondarribin eta olako lekuetan, eta gero abenduan beste txapelketa bat jolasten dugu Kantabria, Aragoi eta Errioxaren aurka. Eta hori da batez ematen dugun prestakuntza. Nola ikusten duzu eskubaloiaren egoera Nafarroan? Bueno, gero eta hobea da, ez? Batez ere txikietetan, ez? Lizentzia gehiago daude, jokalari gehiago, eta lortu duguna ere da herrietara eramatea. Lehen gehien bat Iruñean edo Iruñerrian izaten zen talde kopuru gehiena, eta orain herri txikietara ailegatu gara, eta hori da gure helburua, hor mantentzea.
Dena den ikusten da kontzentratzen dela gehiago leku konkretuetan edo... Ez, bueno, handiak direna edo helduak direna, bai igual Iruñerrian errazagoa izaten da taldeak ateratzea, unibertsitatean edo ikasten ari delako jendea, eta bueno, herrietatik ona datozelako, ez. Baina, bueno, txikiak direnean, Nafarroa osoan aritzen dira, pena bat daukagu Sakanaldean eta Irurtzunen eta olako lekuetan ez izatea, baina, bueno, Baztanen, Zangotzaldean eta Herriberan edo Lizarraldean eta Faian ere leku guztietan taldeak ditugu. Eta adinari dagokionez ikusten alda saltoren bat edo ezakit? Bai, 16 urteetan edo jendeak kirola egiteari usten dio, ez? Ez bakarrik eskubaloian, beste kiroletan ere badakigu hori gertatzen dela, ez dakit hori ikasketengatik edo, bueno, edo unibertsitatean denbora asko ematen duelako, ez? Eta, bueno, beste igual arrazoi batzuengatik, ez dakit, adina zailagoa izaten delako, adin horietan 16-17 urterekin jarraitzea, ez? Baina hortik berako jendeak asko handitu da eta hori nabarmendu behar da, ez? Dena den indarra daukan kirola da Nafarroan. Bai, oraintxe bertan, uste dut, futbola eta saskibaloia atzetikan, hurrengo kirola eskubaloia dela, ez? Azkenean, futbolarekin lehiatzea oso zaila da, bakigu kirol erregea dela, ez? Eta haiei lizentziak edo jokalariak kentzea zaila da. Eta gero bai esan, saskibaloiari haiekin lehiatu behar garela jendea erakartzeko. Eta batez ere, nesken artean ikusten den kirola da, ez? Bai, txikitan, azkenean pentsatu behar da, herrietan aukera bat duzula herri guztietan, batez ere futbola, eta hori gehien bat mutikoentzat Baukate joera hori. Hori da, joera hori, ez. Eta neskek aldiz, agian ez dute beste aukerarik herrietan, eta orduan horregatik saiatzen gara haiei iristen herrietara. Bueno, zuek, ez dakit, federaziotik somatzen duzue beharren bat edo... Bai, batez ere diru laguntza behar dugu buruan ditugun ideiak aurrera emateko, ez? Ideia asko ditugu, eskubaloia sustatzeko herrietan edo beste jarduera desberdinak egiteko, baina zaila suertatzen zaigu hori amaieraraino eramatea, zeren dirurik gabe askotan jendeak ez dago prest laguntzeko. Dena den babesleak dituzue? Bai. Babes asko edo babesa ematen diguten enpresa edo lantegi asko ditugu, autobusetan edo batez ere kirol arropatan, eta haiei esker eraman ditzakegu edo egin ditzakegu aktibitate asko. Bai hemen eta bai atzerrian ere, ez? Bai, leku askotan ditugu, urtean zehar gauza asko egiteko, haiei esker burutu ditzakegu jarduerak, ez? Zein da zuen hurrengo erronka edo helburua bai selekzioei dagokienez eta baita taldeei dagokienez ere? Bueno, selekzioei dagokienez, batez ere maila hau mantentzea, bakigu zaila izan behar dela, eta dominak lortzea, ez? Aurten pena bat izan da, juveniletan final aurreko partidua prorrogan galduta pena geratu zitzaigun,
eta bueno, hurrengo helburua hori izan beharko litzateke, ez? Eta gero, federazioatik Nafarroko jokuetan entrenatzaileak edo entrenatzailei ikasketak hobetzea, edo erraztea, eta gero lizentzia edo jokalari kopurua handitzea. Nahiko genuke lehen esan bezala, altsasun eta sakanaldean hor ere sartu eta horretarako lan egin beharko dugu. Bueno, hasieran aipatu den moduan, 2018 oso ongi hasi duzue. Bai, espero dugu horrela jarraitzea eta horretarako lan egin beharko dugu. Eta etorkizunari begira, ongi ikusten, polita ikusten duzue. Bai, hori da, azkenean lizentzia gehiago izan da urtero, horrek errazten digu selekziokiko lana. Aukera gehiago ditugu aukeratzeko jokalariak, eta gero hori nabaritzen da urtean zehar selekzioen txapelketetan. Orduan, hori izan behar da gure helburua aurten. Mila esker Iñaki etortzeagatik. Zuei. Eta horrela jarraitzea. Mila esker bai. Hurrengora arte. Vale, aio.